Blaitukideok! Kaixo, kaixo! Hemen gara berriro ere erronka saioari ekiteko prest. Denbora egon du gabe, sartu kareta! Kaixo berriro ere! Neguko porren aurretik izan genuen azken erronkak saioa. Gogoratzen duzu? Bai, eta gainera Gabon kanten bertsioak egiteko eskatu genien. Horixe bai, eta horren zerrekin lotuko dugu? Udaberriko porra bukatu dira eta orain kurtsoa baiera dator. Baina lehenago ekimen potolo bat dugu. Pista bat emango ditut. Elkarrekin mundua aldatu dezakegu esaten badizut, zer datorkizu burura? Egia esan, ezerrez. Venga, beste pista bat. Zure bihotzak nola egiten dut taupa? Nahiko lasai egia esan. A ber, baina ze hizkuntzetan egiten duen taupa? Noski, euskaraz! Entzun gure bihotzaren taupa bat, euskaraz dira. Euskaraz dira! Horixe bai, sardadilla challenge-a! Kaixo, kaixo! Badator euskaraldia eta berarekin batera badator challenge berria. Gaurkoan azalpena ez dizugu guk emango. Euskararekin zer ikusia duten herriko 6 txoketan aurkituko duzue. Baina Goiatz, gure herria oso handia da. Eman arrastoren bat. Egia da gure herria oso handia dela, baina ordu aztarra. Gure herrian euskararekin lotutako hainbat pertsona ezagun ditugu. Adibidez, bertsolariak, hizkuntzalariak, artistak, musikariak eta baita haien omenez sortutako eraikinak, plazak eta artelak. Bale, Goiatz, baina zer aurkitu beharko dugu gune horietan zehaztu? Txartelak, kartelak, zer? Gune horietan QR kodeak aurkitu beharko dituzte. QR kode horiek eskaneatzerakoan challengean egin beharreko agertuko zaizue. Euskaraldiarekin bat egin nahi duen herritar orok parte hartu dezake. Ados. Zuen challengea maiatzaren 19 baino lehen bidali beharko duzu. Blaitu kluba, abildua, orereta ikastola.eus elbidera. Bidalitako guztien artean, mitologik iesgerarako 5 lagunentzako bonoa zuezketatuko da. Bueno, Goiatz, nik prest nago txarteltxoiek bilatzeko, Ez direla txarteltxoak ari, QR kodeak direla. Bueno, bale. Animatu, elkar mugitu zelno dugu eta. Agur! Kaixo, izan dugu challenge-aren berri eta orain lehiaketaren txanda da. Has gaitezen lehen bailen, QR-ak bilatzeko desira zonago eta. Lasai, Helene, horretarako denbora dugu. Hauexek dira, hitz sekretuaren 4 arrastoak. Ikus ditzagun! Forma desberdinetakoa izan daiteke, baina arruntena borobila da. 11 egunez, paparrean eramango dute jantzita milaka lagunek. Pilotalekuko frontisean izen bereko elementua topatuko duzue. Kontuz, jartzerakoan bihotuz izotatu ezakezu. Aldakizu zertaz ari garen? Pentsatu, ziur asmatuko duzuela eta. Kontzeptu ezkutua zeinen baldin badakizue sartu Blaituko atarian eta parte hartu lehiaketan. Asmatzen duzuen artean, Blaituko gixera bat ezketatuko dugu. Maiatzaren 19 arteko epea edukiko duzue parte hartzeko. Tira, Helene, nahiko azkar bukatu ditugu lanak, ezta? Bai, erditik handoen QR-ak bilatzeko irrikaz nago. Halaxe da. Hau erronka polita jarri dizkiegun gaurkoan, ezta? Gozatu euskararekin eta euskaraz. Hurrengo saioan hemen izango gara sariak banatzen. Baina bitartean badakizue. Blaitu mingainak eta abuzti euskaraz! Agur!